lehentasunak jartzeko. Gauzak egiten dugu, erabakitzen dugu estrategia, balditzen duta zein dan hori bizioa kontuan izan. Zein da, zeintzu dire, momentuetan emaitza klabe hori. Hau eta arlo akademikoan, ekonomikoan, edo matrikulazioa, edo elkarbizitza, edo esparru importante hori kontuan izan da. Momentu honetan, esparru estrategiko importante horietan, gako horietan, zeintzu dire, helburu importantena. Eta hori kontuan izan da, eta daukaguna kontuan izan da, zeintzu dire, lehentasun estrategikoa. Eta berriro erabilikot hitzau zeintzu dire, lehentasun estrategiko hori. Kontuan izan da, depende zenbako zuaitza edo fruitua lortu da dugu, eta zen momentuan gaude, erabiliku... Zan da dugu josan izan lehikela pausuka jarrita, praktikoa izateko. Lantaldean edo adostuto dira, ikusmira definitzen duzu. Dira, ez poesia hutzean gelditzen dena, eta lortu behar dena, adibidez, hemendik eta lau urtera baldin, eta horrela baldin badeko gantolatu eta plangintza hori. Eta ikusmira horretan jartzen dugun hori, kuantifikatzeko edo jakiteko konkretu zer dan, identifikatzen dituzu emaitza klabeak. Hau da, ikusmiran idatzita dagoana, hori zertan, ze emaitzak klabeetan oinarritzen du. Eta gero, plan estrategiko bat egiten dugu, edo estrategia bat lantzen da, bardin ditu plan edo ez, emaitza klabe horiek lortzeko, eta horretarako jarriko ditugu helburu estrategiko batzuk nonor bai kudeatu aldogun. Ze autodiagnostiko pilotoak egin genituenean galdera bat sortzen zen lantaldean, ezta? Esaten eben, bale, baina nik hau lortzeko adibidez, eta hezkuntza sailetik datorrena, ezta? Guk nahi duguna da, adibidez, aurrerak autodiagnostiko ikasle lortzea, inpaktatzea gelan, hau da, ikasleetan, bai? Ikasleen, emaitza honetan, bai akademikoak zen beste motatakoa. Claro, zuk esaten duzuna, hori ez da kudeagarria zuzenean. Horretarako lehenengo beste gauza batzuk landu behar dire. Eta hori izan zen, orain dela 2 urte, landu genuen eztabaida nola proiektu edo aurreraka proiektu txiki edo honekin hor inpakatuko du, baina zuzenen. Erdoan, nola ikastetxe batean zer landu, kudaketa orokorretik, gero hori lortzeko, baina noski ez dago formula magikorik non nik estrategian edo hau eginda lortuko du zuzenean nire ikasleek hobetzea ebaluazio diagnostikoan gaizkirten dena, ezta? Esaterako orain pisarekin eta sortu dan estres puntu edo estres hori, ezta? Orduan, pausua izan lehik, ezta? Garrantzitsua dela ikusmira definitzea, hau da, norantz egingo dugu gure alegina edo arragunean, ezta? Norantzagoaz, ezta? Izarorantz, minazenik tokikoa kontuan ekita edo beste erantz, edo Bilborantz, itxasotik, edo Ondarrurantza noa, ezta? Edo Lekitxorantza. Hori jakinda, hori egiteko ze emaitza klabeak identifikatuko ditugu. Orduan, zertan materializatzen hori. Ikasleek bere ebaluazio diagnostikoetan hobetzea arlo hau, ikastetxea mailan pertsonengan hau lortzea, elkarbizitza edo gure errealitate kontuan eukin da, ez dakitzer, baina horretarako gero helburu estrategikoak egingo ditugu. Eta helburu estrategiko horiek etorriko dira prozesuetan lantzen dugun horretatik. Pizka bat dinote, arbola hori egituratzea regia. Edo zuen etorri ez esaten eban pizka bat autodiagnostikoak egin dugu zanean galderak sortzen ziren, ez da. Orduan, batzutan ez gauzen okoituta duen, ainarri ikustera gauzak, batzutan egituratu behar dugu gure buru, ez da. Eta ulertzeko hobeto. Mingo esperientziak egitu zabezen, eskoten duzute. Bai, galdera batzutan zan, nik nahi dut hau hobetu, emaitza klabe bat zan. Baina nik ez dut lortzen identifikatzea adierazle bat esaten zuten, hori jakiteko lortu dudan adera zuzenean, bai? Eta guk esaten genien, eske batzutan, ez dago adierazle zuzen bat jakiteko hori lortu duzun, ala ez? Eske gauza bat gainera, zein dan adierazlean,
adierazlea da tresna bat neurtzeko, neurgailu bat da, adierazlea. Eta beste bat da, zer egin dezake hori lortzeko. Zer da, impulsorea edo zer ikutu behar dut hori mugitzeko. Eta nola neurtu esaten zigun. Eta nola neurtu baita, baina bi goza ezberdin. Eta askotan, nazten da hori, adierazlea da neurtzeko, bakarrik. Gero dago, ala ez, neurtzen da temperatura eta daukagu datua. Eta gero, datu horrekin, ni beroa sentitzen dut, eta zu goza. Datua hor dago. Eta beste gauza bat da, zer egiten du temperatura aldatzeko. Ere fasenea, edo ere kondisionatua, edo hori da. Ala ez, bai? Azken emaitza pentsatzeko orduan, zailtasunak dugu ze kompresio maila eman. Adibidez, emaitzak hobetzea. Hori da, edo emaitzak, gaindituen kopurua izan behar da ehuneko hau gutxienez. Horrelako konpromisoak hartu behar ditugu gero bideratzeko, nahikoa da emaitzak hobetzea, zuretzen ez. Hori da, zehaztu behar da. Bidea gero zehazteko eta iparra ondo markatzeko zehaztu behar da. Noraino, baino... Zerkutzak bai. Ja, claro, es que... Bueno, hausoka dateko, hau dela, bere importantena, agian, ze bestela, eta oso ondo sumai gainean, bestela, geratzen bat, eta askotan geratzen gara hemen, eta lehen pertsona esango berri, askotan geratzen gara, ez, nahi dugu hori, hau hobetzea. Hori da, gure horiek dira, del tipo bat izuzer, egiten dugu jarraipena, eta jo, ez dugu lortu, ez dugu, zer gertatu hemen, badakizu zer, beti dago zerbait, badakizu zer. Beti dago zerbait, eske talde honekin, eske familia hauek, eske daukagun irakasle hauekin, eske tresne hauekin, eske badakizu zer. Hori izan da exigitu edo, baina hurrengo pausua ematen badugu, eta ez bakarrik zegoen kasuak geure enpresan gara edo beste esatxotan hori ja galtzen. Gauza bat da ez lortzea, ikasleek zenbako hizkuntzetan, zenbako kompetentzia lortzea. Gauza bat da, lortu behar dugu, hau da emaitza klabea, lortzea kompetentzia, teknologian, edo hizkuntzetan, edo ezagora matematikoan, ez dakiz zer. Zer aski pentsatu behar dugu, zer bultzatuko dugu, zer aldatuko dugu, nun jarriko dugu alegina hori lortzeko. Eta gauza bat da, hori lortzea ala ez, eta beste gauza da, hori betetzea ala ez. Emaitza klabeak lortu behar dire, baina helburu estrategikoak bete behar dire. Eta nik dut esaten dut, hau ezigitzen da, bestea ez. Eske, zelan dauz emaitzak, hombre, kompetentzia hizkuntzetan emaitzak ez dira hain onak, baina, egin dugu, egin behar genuena. Planifikatuta geneukan. Bai, gero, orduan, nun dago akatza? Agian, emaitza klabeak, agian ziren oso altuak eta zinezkoak, edota aukeratu genitun estrategi horiek ez ziren aproposenak. Hau da, futbola bezala. Hau da, ametzen da partidua eta entrenatzailak esaten du, hombre, ondo jokatu dugu, baina azentu argentinarra zara jarri. Bueno, el chaval ha jugado bien, pero lo necesitaba acompañar. Zer esan nahi du horrek? Akatsa dago estrategian. Edo ez daukagu errekurtso nahikoak holako emaitza lortzeko. Hori da, baina edo aldrebez. Zer gertatzen da, azken minutuan, gol bat, derrebote, penalti, ez dakit zer, eta esaten du entrenatzaileak. Gaurko berri ona emaitza izan da. Zer esan nahi du horrek, emaitza lortu duguna, baina
de rebote, de casualidad, la Virgen de no sé dónde, eta ez dakit zer, bale, orduan. Edo, gure kasuan, nik bete esaten du. Ni nola ez naz azerretzen ere jendearekin, gainera lan oso on bat daukat eta primerakoa. Eta ni ez naz azerretzen, ez dakit, salmenta bat galtzen badugu. Lana ondo egin badugu, jasten dugu dei bat, eta ezue, hau egiten nahi du, eta eskintza nahi du, bale. Jarretzen badugu, lana ondo egiten badugu, eta bezeroak ez badu onartzen geure eskintza, edo beste bat aukeratzen da, ez da zerretzen. Bete dugu hau, eta hau hori ez da lortu, bezeroak dauka erabakitzeko hori, eta baina, azerretzen asko, ez badugu betetzen, bete behar duguna. Ostras, ez dorozi, baina zergatik, eske berandu egin genuen, ez gara beraiekin egon, ez dugu ulertu, prezioa txarto jarri dugu, ostras. Horretan, azerretzen. Eta gauza bada, zuen kasuan bezala, gauza bada, ikasleek ez lortza ez dakit ze maila, edota, ez dakit, elkarbizitzan ere, arazo batzuk ateratzea, edo aretzea. Eta beste gauza bada, arazo hauek egon dire, baina bete behar diren gauza guztiak bete ditugu, hau lortugu, ez berdina da. Gauza batzuk asmoak dira, eta beste gauza batzuk exigitu daitezke. Ez dira esak, ez? Ostras, que tú le cobres a Messi, ostras. Eresa da, baina hori dago, ez? Hori lantzen da, zu egiten duzu hori, beste hori, eta azkenean partidua irabaziko dugu. Beste gauza bat da, asmoa, eta beste gauza da, estrategia eta zena jokatuko dugu. Orduan, nik ezibitzen dut beti estrategia betetzea, baina, eta, emaitzak lortzen badire edo, hori da, estrategiaren ondorioa. Horrezatik da, hain importantea, estrategia momentu bakoitzean aproposena izatea. Horrezatik, kiroletan ere, eta partido, borratzen dugu, eta beste estrategia bat jartzen dugu mai gainean, edo zen kasuan ere, esan duzuna, azten gara kurtso berri baten, eta ostras, eguneko lagoita marra da, dara berria, ostras, zerbait atatik behar da. Edo eta ikusten dugu, estrategia honek ez dauka ondorionik, orduan, aldatu behar dugu, edo, txartu egin dugu, ez da gitzen, aldatu behar da. Eta, gero boltakonaz hori konkretatzeko ez da gitzen, baina bosgarren puntura boltakonaz, hemen dago koska, eta kausa